Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu konjugatua izendatzailean erabiltzen duten integralak. Baldin badaukagu horrelako integral bat deixa zati bat ken cos-isa, pentsatu dezakegu egin dezakegula bere konjugatuaz biderkatu eta zatitu. Beraz, egiten badugu hori, goian eta behian jarri beharko dugu bat gehi cos isa. Beraz, orain bai, behian badaukagu biderkadura nabarmen bat, eta kasu horretan da a berbi ken b berbi. Kasu horretan, bat berbi da bat, eta cos berbi isa. Daukagulako a ken b bider a gehi b, beraz da a berbi ken b berbi. Bat ken cos berbi isa. Eta goian izango dugu bat gehi cos isa diferentzial isa. Hurrengo pausoan, bat ken cos berbi isa, badakigula dela sin berbi isa. Zergatik? Sin berbi isa gehi cos berbi isa delako bat. Beraz, behian bat ken cos berbi isaren ordez jarriko dugu sin berbi isa. Eta beraz daukagu integrala bat gehi cos isa diferentzial isa zati sin berbi isa. Beraz, orain integrala banatu dezakegu bi integraletan. Lehenengoa izango da bat bider de isa da de isa zati sin berbi isa gehi cos isa bider de isa, beraz daukagu integrala cos isa de isa zati sin berbi isa. Eta hemen ja dauzkagu berehalako integralak. Lehenengo integrala zuzenean de isa zati sin berbi isa da minusko tangente isa. Eta bigarren integralan igoko dugu sin berbi isa zenbakitzailera eta daukagu sin ber minus bi isa cos isa de isa. Beraz, berehalako integrala daukagu hemen, eta da u ber minus bi gehi bat, beraz, sin ber minus bat isa, zati minus bi gehi bat, beraz, zati minus bat. Horregatik plusetik minusera bihurtzen da. Gehi konstantea. Eta horretik minusko tangente isa. Beraz, azken pauso bezala daukagu minusko tangente isa, minus bat zati sinu isa, bera pasadegu izendatzaileera gehi konstantea. Eta hobeto utziko dugu emaitza minusko tangente isa eta gogoratu bat zati sinu isa dela kosekantea. Beraz daukagu minusko tangente isa minus kosekante isa gehi konstantea. Bale? Hau da izendatzailean konjugatua erabiltzen duten integralei buruz jakin behar dezutena.